Bueno, loreakin arrakasta erresa da esplikatzen. Bi tipo hauek, Garaño eta Josemari, eskarmentu handiko mutila dira. Talento handikoak, izugarria. Alde guztietatik behiratuta, beraiek badakite ze jendearekin ere elkartu, ez? Ze politxak gatu den hori. Ez, baina beti lantalde berarekin ari dira ere bai, eta haiek ere badakite nondik usaintzen dute, momentu baten, hauek ere badakite, beraz, talde bat osatua dagoenean, gauzak askoz errexu goteia, ez? Baina batez ere hori, beraiek eta Moriarty, lantalde moduan, oso serio, hasi zirenetik oso nik laburmetrairen bat egin dut beraiekin aspaldi, pare bat, eta beti oso serio ibili dira edozein proiektuan, ez? Edozein proiektutan. Eta nabaria da, gero sensibilidade handiko mutilak dira, biak, ez dira erreiz konformatzen diren horietakoak, beti nola hobetu, beti hor dabiltza, ez? Irudi aldetik, interpretazio aldetik, teknika aldetik, dena, ez? Eta bueno, asko grabatzen dute, eta gero montaian ere ordu pilo sartzen dituzte, nahi duten modun egon arte, ez? Pelikula. Eta esate dizut, ez dira hauntzaren gaurreko estula, gaur jaio izan, ez? Gero, nik uste herriak berak ere, arrakasta hemen batez Euskal Herrian. Hemendik kanpora ere ezin kexatu, ze, bueno, iritsi, goietarata iritsi zen, baina, bueno, oraindik ere zeinbaiti kostatzen zaio ze euskerazko pelikula ikustea. Aldetatik badira aurretikan beste pelikula batzuk ateak edo bidea irekitzen hasi direnak, ez? Hor daude, hau patxe beste urte berri hon eta beraien 80 egunean ere, zesanik ez, eta tain bat pelikula ez. Joan dira ez, esparru hori tokatzen zitzaigun edo esparru hori hartzen. Eta gero ja, pelikula honena izan da, esparru hori aldarrikatzea ez, hau gurea da. Ez gaina arrotasunez eta bai ez, arrotasun handiz, ez. Asko emozionatu nindun loreak aurkeztu genuenean Donostiako Festibalean, Kursalen, ez? 1.200 pertsona, ez dakitzen bat ziren. Kursaleko langileek beraiek esan ziguten, inoiz ez zala Kursala irikizu zutenetik, halako momentu berezirik gertatu, ez? Halako sensibilidade horrekin, sentiberatasun horrekin, ez? Oso emozionantea izan zen, egia esan. Ikus esan, antzuden denek bere pelikula hartzen zutela, ez? Pelikula gurea da. Eta, bueno, horrek emozionatu egiten gintun gu, ez dakizu nola. Anekdota modun esan dezaket, beldurri karragarria pasan nuela, han morgean negoen momentu hartan, ze benetakoa zen, tokila, eta benetako hildakoak zeuden. Eta benetako hildakoen ondoan egon baino, ze, bueno, haiek etzien mugituko. Benetan bildura ematen ziana da, nire burua ikustea hilda. Ze bere, muñekoa zen, kopia bat zen. Eta guatzen naiz, zirikatzen indutela, ekipoko guztiak, Jose, joan zaitez, gaina oso toki dotorean dago orain, beste lagunekin handago, eta zera jongo naiz. Eta lako baten, zirikatzen, bat etorri zitzaidan, bueno, izena ez dut esango, bat etorri zitzaidan esanez, ez da okurritu ere, hor dagoena ez naiz ni, zuzea, eta eman didan bihotzekoa, ez zait okurritu ere hurbiltzea. Anekdatu moduan. Bueno, oso lotuta dijoa eredu modua loreak ekin, ez? Nik uste ondo, esango nuke, ondo baino beto esango nuke. Nik uste hor, egondalako agianak postu bat ere institutuzietatik eta
Adibidez, lehen ez dut esan, baina hauen kasuan, eta gehienak hortik ere datoz, hor badago instituzio bat oso ondo funtzionatu duena Euskal Herrian, kantera moduan edo. Kimuak izeneko laburmetraien plataforma hori, ez? Eta horiek asko lagundu die, guzti hauei. Zanet, gauza bat da ikastea, zure proiektuak horrela ateratzea, baina ikusmira bat izatea eta ondo dago, ez? Harremanak egiteko eta, hainbat gauzetarako. Eta hor, badago arrobi potentea bat, o bazegoen, ja guzti hauek arrobi horretatik ateratako ja badute eskarmento handia, nik uste babesa ere badagoela, eta ikuslegoak berak erantzun du, ez? Eta hala da, nik uste dute hizkuntzarekin ere lotuta dijoa, eta lehen esan dudan moduan, esparru hori bere ganatzen ari garen heinean, zineak berak ere badu, euskeraz egindako zineak, nik oso ondo ez dakit zer den euskal zinema gintza, hemen egiten den zinea, betiko, ez? Baina, bai, hor badago multzo bat, ez? Batzuk ez dira euskera hutsen egiten, edo bai, baina, esan dute esparru hori berreganatzen ari gala, eta kanpotikan errespetu handiarekin ikusten gaituzte, dagoeneko.